Eguardion, Lazkaotik, hementxe eguardi parten etxeko memorialan beste jardunaldi eder batekin. Eta bueno, gaurkoan erabaki horra den jaialdikin, ez? Aurrez aurre Euskilorek eta Kukuprakak izango die, atzo Getarin Euskal Jaien baitan jardunaldik emantzuna ikusita, ikusten da, ez? Gaurkoa erabaki horra izango dela, ez? Azkenen, atzo lortutako puntukin mitxoletak sailkapena pixkat errepasatzen badu, ikusiko du, ez? Berdintasune dela erabat nagusi, hortxe pantailan bertan ikusteko aukerakin. Kukuprakak momentu honetan 3 puntukin daude, mitxoletak beste 3 puntukin, eta Bitxilorek 3 puntukin, ez? Horre esanguratxue aberaxa izanen da, momentuz Kukuprakak den alde due finala handi hortan eoteko aukera izanen, baina beraien jardunaldi jokatuta daukelako, eta Bitxiloren kasun gauze bera, ez? Horre minusbiko tanto aberax horrekin dago, eta gaur zain egon barko du bai mitxoletak bai Bitxilorek zer gertatzen den jakiteko. Euskiloren kasun, hortxe puntutxo batekin daude, beraien kasun gaur hemen 2 puntuk lortu beharko lituzkea aukera matizateko, eta aberaxa ere kontrako daukea, ez? Horrei buelta emateko ere, bi partiduk alde hondikin irabazi beharko lituzkea, eta ikusiko ze gertatzen den, baina egia da Kukuprakak bentaja handi xamarra duela finala handi hortan egon alizateko. Dena den, ikuskizun politi espero da, protagonistak zein dien ikusita, beroketa lanen ongi haidi, ez? Azkenen hemen lauterdin normalki Leire eta Mai ikusiko ditu aurrez aurre, guain arte bintzat txapelketan lauterdin alaxea ditu dielako, eta biek bere maia ematen balen badu, partidu hundi ikusi dezakeu lauterdin bertan, eta gero binak ere politi, ez? Lauen arten eman dezakean ikuskizune. Ege da, Lazkaoko pilotaleko ere berezie dela, lurre nahiko azkarra daukela, oso azkar etortzen da pilota gainea, eta plaza estiloko pilotalekoa izan da beti zailagoa da, ez? Jokatzea, baina ez aurreneko aldi ere askotan etorri Lazkaora, pilotarintzate ezagune bihurtzen nahi den kantxa da, eta horrek lagunduko dioa gaurkoan hobeki egokitzen. Azken beroketan pilotarik eta laster partiduri ekiteko gaigan. Hortxe azken hertxek erantzi, azken sakekin. Leirek egia da, jokatu ditun partidutan puntu atera dula, ez? Eta hori bermea hundie da, konfiantza aldetik behintzat. Maik atzo lauterdine puntu elortuzun, horreken ikuste konfiantza puntu bat emanen diola. Eta, fisikoki osongi prestatutako 2 pilotarire badie. Eta, ikuskizune aurre ikusi daiteke, ez? Gogotxu hemen 2 pilotarion arteko leie ikusteko, eta gero ezaztu, bertsolarinak ere bere balioa dula, ez? Txapelketa honetan, bertsolari lan hori ere epaitzen da 2 tanto gehiago emanez irazten duen bertsolariri, eta ikusita sailkapena nola daun eta beraxak nola dauden, posible da, ez? Uste baino garrantzi gehiago izatea, eta zer esanik ez finaleko unen, ez? Tanto bakoitzek balio duen honetan, bertsolarin 2 tantoik lortzeare oso garrantzitsu izaten da, eta ikusiko gaurkoa Maialen Alizason arten zein gaientzen den. Epaile lanetan gaurre naroa iturain eukiko du. Atzore alaxe, ibili zen, epaile ofiziala da. Eta hementxe pilotarik epaiek deitu ito. Leire azken prestaketatan ikustu hemen, urtorago einez. Temperatura aldetik egia esan gaur egoki da jokatzeko, Atzore Getarin alaxe izan zen, eguzkik etzun gehiegi berotzen, eta gero temperatura ere fresko xegoa izatekin, pilotarik arazoik ez, eta eskertzen da
temperatura hontan jokatzea. Eguardion, Lazkaotik etxeko memorialak beste jardunaldi garrantzitsu bat jokoan, Hernaniko finala aurren bezpera hontan oso erabakiorra den jaialdin, eta hementxe aurrez aurre gaurkoan eguzkilorek eta kukuprakak. Gorriz eguzkiloretan Marta Gomez, Mai Barrokal, Oiana Orbegozo eta botillero lanetan Sebastian Lizaso. Eta kukuprakatan aldiz, Leire Oskoz, Natale Aramburu, Olatz Ruiz de Larramendi eta botillero lanetan Maialen Akizu. Suerte honeskak eta ikuskizun politia ikusi dezagun. Kaixo Lazkao eta egunon, lehiaketako zer gogo, eta gorriak jarriko dira, oraindik gorriago, irabazteko grinak ingatoz, gu ezer baino lehenago, zerbait jokoan dagon garaian, errukirikan ez dago, errukirikan ez dago. Erruki eta barkamendenak bidalita Elizara, eguardion hementxe gatoz gure txokota dejada, eguzkilore eta kukuprakak, baina gaurko hontan ara, hemen nabarmen dagon bakarra, finalaren usaia da, finalaren usaia da. Gertaliteke usai gozoa, berehala nahastea, naizta oraingoz gure puntutan badagoen kontrastea. Gure lana da aldan bezala, pronostikoak haustea, lehenbizi bat irabazi behar da, eta ondoren bestea, eta ondoren bestea. Irabazteko grina badago, bi taldek ere nabarmen, berez lagunak geragu baina, frontoian barruan zer den, aste hontako sargori jasa, nabaritzen zaigu hemen, beraz partida hasi dezagun gureak oztu baino lehen, gureak oztu baino lehen. Bueno, hortxe bertsoak, aurre ikusten da, egun berezi izaren dela bertsolarik hasiera hontan bi bertso bota dituzte normalen sarrerako bertso batekin haitu dienen, ez? Bueno, egia da jaialdi berezi dela denak igandeko final hortan talde guztik egon nahi duela, ez? Azkenen txapelketa berezi da, txiko memoriala, ilusio berezi egiten du final handi hortan eotek, eta bueno, azkenen denak horri biliko diez, gogotxu puntu oiken bile, eta hemen Maila prest partidurire ekiteko. Hortxe, Maili lehen sakera, ezker pareta askokin, Leirek eraman,
Maik bitxi-bitxi, ongi sartu ezkerparetan, Leirek jaso. Maik zabaldu, Leirek osongi bildu, lauterdiko arrastoan bile, Maik eraman. Leirek berriz luze, iruterdira, Maik ongi atera, oso luze, barrunda, Leire eta Maik hori pilota hori ez eramateik izan, eta hor bai, Leire, bueno, hor arraizkutsua da normalen iten ditun jokaldikin, baino egia da oso luze ibili dula aurreneko tantontan pilota, hoi baino luzego, eta hor pixkat ez usten ez, Maik aurrea pauso egin zeukenen batzea lautardiko arrasto horren bile eta bikain jokatu do tantontan Leirekatzen, indako tantoakin. Sake arroa, lauterdiko arrastoan bile. Ongi zabaldu, Maik bai, eta hor bai, zabalea indarrez eta ongirikitako pilotan. Nik uste Leirek berak gutxixo ateako zela pentsatzen zula, aiatzeko moduko pilota izango zela, baino aurrekotan hemen ibili ganen ikusten da ez, bai bipareta, bai hor zabalea indako jokaldik asko ateatzen diela zaleko arrastotik aurrea, eta hor joku handi eman dezake ez, bai jokaldi horrek, bai biparetakoak gaurkoan. Sakea boten bot xamarra indio hor, lau ingurura, Bikai Leire restoan, Maik arro, ezkerparetan oso ongi sartuz, Leirek eraman, horre uki dezake bukatzeko aukera, luze ezkerpareta gehitxekin, ongi arro erantzunez Leire, dejada zabale baino arro xamarra, Leire iritsita ongi bildu, Maik txokotik txokora, luze Leirek, Maik arro erantzun bere bururi denbora emanez, Leirek hor txokotik txoko nahi zu baino zaio batea, eta Maikin zabaleko dejada hoi, bueno, ongi botatako dejada, gainen izan balitz bat, tanto izan zitekena, baino egie da hankageldin botadula ez, horre txika gaine etorri zaio, eta hankageldin indako jokaldi ez, zai xamarra. Izan da ez, horre jokaldi hori hankageldin itea, gutxi falta izan zaio aldi bere, baino, momentuz bauxe. Leire aurretik, 2-1. Ongi ezkerparetan bikain sartutakoa, Maik arro erantzun, baino goiko sarera. Egia da hemen altura hundik ere ezin zaiola eman pilotari, hor eskuin pareta, hor frontisek nortan eta ezkerparetan ere, ba ez dago asko, altura asko emateik ez, sarerare azkarralde iken dolako pilotak arrotu ezkeo eta hoxe pasa zaio goingoan Mairi. Leire sakea. Lauterdiko arrastoan ingurure, Maik arro erantzun, goengoan balekoa da. Leire karro luze. Maik biltzen saiatu baino erdi xamaren gelditu zaio, zabalea. Leire, Maik zabaletik zabalea, ona. Ikusten da, horre zabalen pilota irristiken dula ez. Guaine pilota leku normaletan igual aukera eukiko zuen Leirek iristeko, baina hor asko tirado pilotak ez, eta oso tantona Maikin eskutik. Sakera Mai. Sosake ona, ezkerparetan sartuz, Leirek jaso. Moztu gerri jota, Leirek bere bururi denbora eman. Deja zabalen, iritsiko da, Maik ezkerrez, txokotik txokora, baita jaso Leirek, beste aukerat Maikintzat, luze xamar, baino ez nahi bezain beste, Leirek bikain. Beste dejada bat, baino arro oso arroa, ongi Leire hor gerri jota atzea sartuz, Maik luze. Leire luze hor, lauterdiko arrasto horren bile, bostetik Maik ere luze. Bik atzeko arrasto horren bile, Maik pixkoa jetxi ezkerpareta ikutuz, Leirek ireki,
Maik zabaletik zabalea, Leirek jaso, Maik dejada txokoan, Leire hor da eta bikain jaso, horrik ez dukizak aukera, Leirek antxo bikaine, Maik eraman, oso tanto gorra idie jokatzen ez, bakoitzek bere aukerakin, hori pasatako pilota eta horrez ez, oso tanto gorra eta ona jokatu due bi pilotarik, batez gorra esango nuke Leirentzat izan dela ez, alde batetik beste asko ibili behar izan du Maik oso ongi moitu dolako pilota, baina aurreko partiutan ikusi duen bezala ez, defentsa haundie erakutsi do Leirek tanto... Ez ikaratu bi tantorena, Mai degu alde gutxi, berak aurretik joan nahi du baina, zuk alde egiten ez utzi. Ez die utzi markagailua, alere ez dabil fin-fin, ia tanto bat oparituta ezin da hola jokauin. Mai ez da dukazu begira, eta beldurtu beharrik, zeren zu baino gehiago da hori, itzala egiten bakarrik. Gure osko zekala eta guztiz patxada oidua azaldu, besterik gabe esan nahi nizun oraindik ez dula galdu. Hortxe, bertsolarin emana, bueno, gertatutako tanto askoi erreferentzienez, eta, bueno, bai, bete-beteko partidu ikusten ega, markagailun daunalde txiki hori kantxane alaxekoa da, eta ikusko hemendik aurrea ze kolore hartzen duen partiduk. Leire, sakerako. Bote jongierain, ezkerparetan sartuko da, sake ona, Maik jaso. Dejada bikaine, zabale, oso ona. Hola, bukatzen dunen sozaie da ez, jokaldioi primeran itxendo, baina ozta txapa gainen da zabaleko arrastoan oso ona izan da. Bost eta bi. Lauterdiko arraste pasa, baina bostan barrun, gantxo bikaine, Maik ezin eramanez, saker ematen goengoan indun tantoa oso narrizko hori Leirek ere badauke ez, azkenen ez bakarrik botera, airera bile joaten denen eta konfiantza hundikin itxendo gantxo hori, eta hor diferentzien markatu ezak ez. Maik jaso, Leirek luze-luze, lauterdiko arraston bile, Maik eraman, dejada txokoan, Maik bikain eraman, bipareta, Mai hor da, luzean kata jokatu, zongi eraman, bolea ona Maik, Leirek jaso, oain euki dezake, oso ona biotaka da. Bikain Maire ez, hor aukera eukidonetan oso ongi moituz pilota, hankata jokatu dunen hor mina hundin dio, naiz eta defentsan sotamanoz eramateko aukera izan Leirek, eta azkeneko pilotaka da hori pixka gorputzen kenukin bipareta ingotezun erakutsiz, baina azkeneko momentun moztuz bikaine. Erdi-erdiko sakea, Leirek bikain erantzun, Maik arro, ezkerparetan sartuko da, Leirek bikain atera, Maik jetxi, Leirek oso ongi atera, boleaz Maik, zabaletik zabalea, Leirek luze, eta hor Maik ezkerretik ezkerrean nahizu, baino horretzaio atera ez, luze jo beharren pixkat jestea joan da txokotik txokora, baino horra eskun sartu gabe, eta hortxe berak aldutako lehenengo pilota hori
hortxe markagaiun ez da alde hundik, bai lautantoko alde ikusi ditekela, eta nik uste hor pixkat konfiantzan, esango nuke hasierantan daula aldea, ez? Leire konfiantza hundik nahi da, erakitasunez jokatzen, eta Maia burumakur xamar momentu batzutan, naiz eta bere aukeretan sinistu, hoxe falta ez, igual pausotxo bat aurre egin eta bere aukeretan sinistea. Sake oso zai eraman duengoan, oso luze, nahiko indo pilota hori eramaten. Hor bai, dena inezula ematen zuen hortan, txokoan ustea joan da, autu hona zen, Maia erdi salduta zeolako, baino berak uste baino gehiago sartu da ezkerparetan pilota hori ez. Eta ezkerparetan sartzen denen hor txokoan deja da oitea zaie da, oain hor ikusten ditu ez, Marta eta Oiana Maia animatuz, eta bai nik uste hor taldekik den animoik ongi etorreko zaizkiola ez, berriz partidun sartu, da bere aukeratan sinisteko. Sakea ezkerpareta askokin, Leirek arazoik gabe eta erresto ona, Maik arrarro. Leirek pixka pilota etxi, Maik zaletik zalea, baina hor alde indio pilotak ez, eskun ez behar bezala sartu. Eta hor dabilez, duda gehiokin bukatzeko garaien, defentsan hoi bezala oso ongi dabilelako, baina gero berak aukera dunen erasora pasatzeko duda gehiokin ikusten da ez, eta duda hoik azkenen, bi gauze burutik pasatzen dienen askotan gertatzen dena kanpora botatzea edo eskunetz sartzea eta hoxe pasatzaio goen gontan Mairi. Sakea lauterdi ingurura, Maik erantzu, gantxo bile, txokoan bikain utzi, ez dakit. Bai, horre txapare gainen zeon, Osta izan da txapa gainen, baina gainen izango zen, bikaine txokoan indako tantori, Leiren eskutik. Guantxe alde haundina marka aiunez, bostantoko aldea, eta saketik eta sake errematen momentu enten Leire mineinez. Ongi errestoan Maili hor eman dio ez, abiadura haundi eman dio. Eta hori da errestoan batekin tantoa lortzea. Maika hortxe ez, dauke saketik pixkat gehixo asmatu erra. Leire igual ezkerparetan gehixo sartzen nahi da tamin gehioten lehen jokaldi horrekin. Maili oso sakatzaile hona da, baina guenik ez da asmatu ez, sake horrekin pilota nahi duen tokin jartzen. Oine erdi-erdiko sakea, Leirek arazoik gabe eraman, pilota etxi, Leirek dejadak txokoan, ezkerretik ezkerrea luze, Leirek jaso, Mailik arro-arro, oso luze, Leirek bere burui denbora eman, ongi guain abiadura gehixokin, beste aukera bat euki dezake hor, Zabalen dejada, eta hor txaida ez, zalantza gehixio dauke hor bukatzeko garaien presa pixko bate bai, nik uste Mailin kasun pixka gortutare beretzat ez dela kalteko ez, oso pelotari fisikoa da, oso ongi moitzen dena kantxan, eta gortasun hortan ikuste gehi eukiko lukela iragazteko, nahiko azkar bukatzen nahi da eta hor zalantza gehixio dauke. Bostanto goaz atzetik eta hasi beharko kezkatzen, oraindik dena galdua denik, Mailik ez dut pentsatzen. Etzazu etxi ta hasi zaitez, pixkat gehiago arriskatzen, eta suerteak lagun zaigula, hori egin da asmatzen, hori egin da asmatzen. Ez altzen nuen gaurko honetan,
bueltan horrelakorik espero. Oskoz hasten da suabe, ta jartzen da bero, indarra dezu zurea eta gaurko hontan bertan bego. Aurrera errez egingo dezu, atzera bota ezkero, atzera bota ezkero. Arriskatzea premizko dugu, galdu edo irabazi, nere iritzi zerrein behar dan, nahi nizuke adierazi. Mai aukera daukazunean, jokoa pixkat nahasi, makurtzen kosta egiten zaio, beraz makurtu arazi, beraz makurtu arazi. Hortxe bertsolarin aholkuk entzun berritan, eta alde oainik ez zeraki horra, baina 18 dela kontun hartuta zulo polite bai ez, azkenen Leire gaina konfiantzakin ikusten da, bostantoko errenta hori ere badauke markagailun, da oain atzetik aurreko bideoi zai eukiko do Maik ez. Hortxe sakera Leire. Arro, eta oso luze. Bosterdi seitik, ongeraman. Beste pilotaka da behar bat, hor pasatu do ez, Mai, eta oso ongi da Leire pilota moitzen. Piskoat datu erreparatzen badiu 8 badauzke ez, Ameika oitatik 8 berak indakoak izan die, utxe egite bakarrakin, horrek esan nahi do oso ongi dela pilotan, eta oso bideratu dauke momentu enten kukuprakantzat puntu eta puntu horreko goratu finalerako zuzenen txartela emango liokela kukupraka taldei. Zabalen dejada, ona. Hortxe ez, nik konfiantzan nabarmenduko nuke berriz gakoa ez. Konfiantzakin da honen eta hola botatzen dunen azkenen hoxe izaten daldea gainen atea edo txapazpira joate hortan, ba, jokaldik iteko konfiantza horrek ematen duna ez, eta Leire hor ikusten da, bikain da biela. Arro, lauterdin gurura, Maik jaso. Deja da guaingoan arro xamarra, baina Maik horre ukatzea joan naizun ikuste eta ez du asmatu ez, horre azkenen irikitza joan da eta hor txapazpira joan zaio eta burumakur xamarre oain azken txampontan. Hortxe Leire. Sake osona, ongi ningoan errestu Amai. Leirek arro, berriz oso luze ongi sartuta ezkerparetan, ongi Mai. Zabalea deja da, Mai iritsiko da, ongi eraman ezkerparetan sartuz, luze goaingoan, ia buruz gain, baino Maik jaso, horreuk izake beste aukera bat, luze berriz, bikain, buruz gain pasatzeko, hor boleaz ongi Mai defentsan, oso luze, bai, barrun, lauterdiko arrastua bikain kalkulatuta, eta tanto bikaine Leiren eskutik. Malauta bost. Leire sakera. Oso nasake berriz. Ongi Mai, pixka zabalduz. Luze. Eta hor Mai bai aurratu inda baino. Hor aurre xamarren
Zeonez, eta oso zaila zen jokaldi hori, nik oain bai etxi puntu bat ikusten diotela Mairi ez, hor zailtasun gehiago ikusten zaizkio, eta Leire berriz. Alegintzea dugu emaitzan zutabe, buelta emateko oraindik aukerakin daude. Tanto asko egin behar, bate galdu gabe, bate galdu gabe. Frontoia apustuen lekua da berez, targatik egin nahi dut gaurko hontan errez. Guk 18 eta zuek 7 ezetz, zuek 7 ezetz. Saiatzea beti da komenigarria, erronka berezia didazu jarria, lasai hartuko zaio horriren neurria, horriren neurria. Neurria hartzea da bai baina hortan jardun, apustua botata onartzazu lagun, itxurrenen menu bat jokatu dezagun, jokatu dezagun. Hortxe, elkarri apustu inez ez, Maialenek gorrik 7 tanto ingo zituela adieraziz eta Bazkaria postatuz. Hortxe, Leire, oso kontzentratuta eta bere lana bikain inez. Ongi hor, errestoa bikain izan da Leire Mailina ez. Ezker paretan txatxi da pilota hori eta hor Leirek ezin izan du pilota hori eraman. Pilota berdinekin badabiltze jokoan, ez dakit Mailin kasunez ikusita Leire pilota oso ongi sartzen zaiola eskun eta nahi dela errematatzen, baliteke saskine aukera bat izatea ez, pixkat dinamika aldatzeko. Baina ez du momentuz autu hori. Ezker pareta geixekin, hor bai, uste baino utxixo atea zaio Leirei eta hori eramatek ez du izan, eramateko sakea zela irutu zein nahi, baina egia da azkenen txosta jo dula eta hor osongi jarri gabe zitula oinek eta bera aldein diola pilota horrek. Bai, isakera. Oain bai, ezker paretan, ez? Bueno, eskuekin sartu da, baina egia da ezkerrez jartzeko pilota zela, ez? Hor zalantza pixkoat, oain azken saketan Leiren eskutik jartzeko garaien, ez? Aurrekoan hankak ongi jarri gabe zeuzken, da oainen ikuste ezkerrez jartzeko pilota zela, ez? Toki gabe gelditu da hor esku eluzatzeko, eskuin esku hori luzatzeko. Eta bueno, Mairi arnasa emango dion bi tanto, ez? Bi sake. Eta gainea pilotaka da zuzenekin. Oingoan ez du asmatu erdi-erdiko sakea, Leirek jaso. Pixka pilota etxi baino erdi biden, gelditu zaio, boleaz, Maili zabalea, barrundikoa da. Ongi Leire bilduz pilota hoi, Maili jaso. Luze. Boleaz, baina ez du eskun behar bezala sartuta. Gaur horretan desberdin nahi da ez, horre errematera hurbiltzen zaio Maili, baina luze jokatzen nahi da. Leire bera eta horra asmatzen ez, pixkat buruz gaine tanto batzutan. Asmatuz. Masei eta 8. Kukuprakak aurretik.
Leire sakera, Maik jaso, bila, ongi Leire. Hor Maik aurreko duela bi aste bai eiskio alden zaintiratu txiki bat izan zula eta bukaera hontan ikuste horrei iskat erreparatu zabiela, ez? Azkeneko tanto hontan ez da pilota horren bile joan eta hementxe asko zen azkeneko sakea. Pasaik ezen. Sake hona Maik jaso. Sota manoz Maik. Leire arro, lauterdiko arraston bile. Maik ireki, ez, pilota izta baleko izan. Eta hortxe bukatu da ez, kukuprakantzat lehen puntue eta puntu bakarrik ez, baditu txapelketa honetako finalistak laugarren puntu hori eskuratuta. Garbi da gauzak uste bezala, ez zaizkula aterako, bigaraipen beharreta bat galdu, ametsaren kalterako. Gure azken trena galdua dugu, Hernanin finalerako. Oinez bada ere joango gera, Bazkairako garairako. Oinez bada ere joango gera, Bazkaltzeko garairako. Hernanin dago finala eta nahi badezue azaldu, hangu gustora egingo dugu jokatu eta bazkaldu. 18 eta 8 azkenen, ez gaude hortatik salbu. Partida errez irabazita, ordea postue galdu. Partida errez irabazita, ordea postue galdu. Lehenbizikoa pentsa bezala naizta ez zaigun atera, bigarrengoa bere alaxe, hasita ere hobeda. Benga gorriek beldurrik gabe, saiatu zuek topera. Ikusle deneri eskeniaz, goza dezaten aukera. Ikusle deneri eskeniaz, goza dezaten aukera. Bikoteka da bigarrengoan, ia lekua hartuta. Naizta jokoan gauz gutxi egon, beti da hemen burruka. Barroka lasai ez dira zaitez orain arnasa sartuta. Zure porrota nabarmentzan ta botileroaren kulpan. Zure porrota nabarmentzan ta botileroaren kulpan. Bueno, hortxe bertsolarik bi partidun arteko emanaldi egin da. Pixkat gertatu denari erreparatuz eta batez ere finala ongi horrei erreferentziere inez ez azkenen, egie da erakita gelditu dela finala handi hori. Kukupraka puntua karra nahikoa zuen final hortan sartzeko. Eta beste aldetik, aberaxak kontun hartuta, bigarren finalistak mitxoletak izanen die, ez? Mitxoletak atzo lortutako aberaxakin
bitxilorek atzean utzita zeuzken, eta bueno, horrek esan nahi du finala kukuprakak eta mitxoleten artekoa izanen dela, eta bueno, partiduntan jokoan finalerako txartel hori ez da izanen, baina bai ikusleri, bertsolerik esan duen bezala, partidu politi bat eskintzeko aukera, ez? Gainea kontun hartu behar da Natale Aranburu herritarra bertan izanen dela, horrek beti ilusio polite sortzen du bai herritarrengan bai jokatu behar duen pilotarintzat, eta gogotxu honen da Natale bera kuprakan bigarren puntu hori eskuratzeko. Gainea, finala hundiri behide ere beste konfiantza batekin joateko aukera ematen du horrek, ez? Beti garaipena lortzen duzunen. Eta gorrin kasun, ea sensazioi buelta emateko baliatzen duen, egie da zaie dela, ez? Azkenen aukere gabe gelditu zanen partiduri ekin eta tentsio horrekin jokatzea, baina pilotari profesionala die eta saiatuko die gaurkoan beraiena ematen. Ematen dunez minututxo batzuk beharko ditu gainik berotzeko, eta utziko ditu lasai beroketa lanetan da aurki etorreko berriz bigarren partidun eman aldikin. Bai, Oskai bestela. Xamar da maile bai. Ni bai beharko lukela arteaga bat, ontakiko bat. Xiskat. Zeko. De hecho, ahora hay llegar ahí hola ya te manda que la wingo baina iskioa igual esaten dio ikusko baitz esan ez tola jokatua iskioa joituta dauka que naizuna apostatzen txistun beharko zaba bestela ezke hemen zakarra iten da Inde joan iten. Pero tu tamar da pixkoat. Indizin. Venga. Listo? Vale.
hortxe ba, ja, azken beroketan, azken ikututan, azken sakek, azken probak, pilotalekura egokitzen saiatu, eta paiaia hurbildu zaiela pilotariei, pilotak eskatuz, eta bueno, aurkizaren die denak martxan gogoratu, guain partidura konektatu zareten hoi, kukuprakak eta eguzkilore dauzkeula aurrez aurre eta kukuprakak lehen puntue lortu dula lauterdin, Oskozek 18-8 irazita mai berrokaleri partidu bikaine indo, eta bueno, guain ikusko ez, bigarren ontan ze gertatzen den, baino Hernaniko finala hundi horrei beide erakita gauzek aurrez aurre izango dielako kukuprakak eta mitxoletak. Pilotarik, Natalek aukera polite herritarren aurren dakin hori erakusteko, pilotaleku ere ezautzen do asko samarunez, baina ikaragarria ez azkenen entrenamendu asko inditu hemen eta oso gogokoa duen plaza dau Natalek. Sakean, hasi gaitezen lanean, nola jendea elkartu geran, igande guardi planean, ia finala erabakita, gelditu da aidanean, tanto politak irtetzen dira, jokoa jolas danean, jokoa jolas danean. Bere alaxe hemen bigarren partida doa astera, eta aldea egon dadila, noski batetik bestera, gu jokatzera etorri gera, ez inolaz jolastera, ez dutu hortzak eta saiatu, ta goazen irabaztera. Hortxe ba, bertsolari nagurrekin da, sakea urdin, Natale eta Olatz pilota aukeratzea. Hortxe pilotan botei erain, eta hortxe nik uste pilota bizina atera duela, gustokoa du bateze Olatzek pilota abieduraz ibiltzeko, eta pilota leku azkarra denez, ba, bueno, hortxe. Pilotan autue. Pres Natale, partiduri ekiteko azken animoak elkarren arten, urdinen arten, eta Natale badoa, sakera. Sake ona, ezkerparetan bikain sartue, Oianak jaso. Natalek luze-luze. Oianak ongi. Olatze pixka galditu zaio, oain eukidezake Oianak geixio jotzeko. Fronti serdin jota, Oianak bai. Horre ezkerpareta geixio bilatuz, Oianak ongi eskatu. Natale sartuko da jokoan, ezkerpareta askokin. Martak jetxi, Natalek zalea, Martak ongi bildu, ezkerparetan ongi atako da, Olatzek jaso. Oianak ongi eskatu, horrankatan moztu, Olatz bikain, gerri-gerrin joz, Oianak eraman, Natalek ezkerpareta gehiagikin, Oianak pilota jetxian kata, deja da Natalek, Martak bikain atzeratu, Olatzei hemen zabale aldeingo dio, botiboleaz oso ongi, moldatu da. Natalek bildu, Oianak zabalea, hor gaine etorri zaio Nataleri, eta
hor defentsa zai ezen ez, abiadurakin eman diolako Oianak, pilota hori zaleatea da, baina abiadurakin eta hor defentsarako zaila izan da. Hortxe, Marta sakea, sake osona, gerri-gerin jota, ezkerparetan sartuko dena, Olatzek eskubindun, kanpoa, sake ona zen Martan eskutik. Sake osona Martak ez, hor ezkerparetan sartu do, eta abiadura hundikin gaina. Haue antzeko sakea, asko baztertuko dena, oaingoan Olatzek eraman, Marta, atzea gerri-gerin jota, Olatzek luze, Oianak bildu, ongi Marta ezkerpareta bilatuz, Olatzek atea, ezkerparetan sartuko da, Martak hor eskun behar bezala sartu, Natalei etzaioren nahi bezala atera jokaldi hori, oain defentsalanen luze, Oianak ongi ezkerparetan sartuz eta abiadura emanez, Marta sartuko da jokoan, arro, Olatz, biotaka da ona, Oiana luzexio, baino ezkerpareta horren bile toki izan du eskubin esku sartuta ezkerparetan sartzeko, eta hor bai abiadura hundikin atea zaiola eskutik Olatzei, alaren ikuste hor pixkate presaka tira diola Oiana golpea, gainetorri zaiolako eta hor patxada gixiokin sartu beharra zeonez, abiadura pelotak berak bazekarkilako. Natale. Dauko arrastuan botein, erdi-erdiko sakea. Oianak ongirantzun. Olatz. Oianak gerri-gerrin jota, ona pilotaka da bost ingurutik, Olatzek jaso, Martak izan dezake aukera. Ezkerparetan azkenen sartu inda, Natalek ongiriki, Marta jatuta moztu. Oiana ezkerrez jarri da. Eta hor goiko posturen jarri da ez, nik uste goiko posturen jarrita azken momentun irikitzea joan dela eta ez eskun behar bezala sartu ez, goiko posturen beharren goitik jotzea erakidulako eta hor dude indula ez, erasora joan edo eraman eta azkenen erdibiden gelditu da pelota. Bina marka gaiun. Natale, daut erdingurutik, Oianak jaso, Olatzeri utzi eta Olatzek ezkerpareta gehixekin. Oianak moztu, Natalek jaso, Oianak eskatu, berriz ongi bildu gain txostan bile eta ongi moztutako pilota Oianen eskutik. Hor min inditeke pilotaleku hontan ez, ezkerpareta horrek joku eman dezake, txosta bilatzen denen asko ateratzen da hor ezkerpareta hortzatik pilota, eta aurreneko partidun ikusi du ez, asmatzen denen mine indaitekela ez, eta baino Oianak bikain. Jokatu do jokaldi hoi hortan joan da. Martak erdi-erdiko sakea, Olatzek jaso, ezkerrez Marta, hoi pixkat alde indio, biparetan Natalek, Marta iritsita bilduz, bipareta berriz Olatzek eta hor txapara alde indio bipareta horrek. Etzen jokaldi txarra, baino nik uste errepikapenen ikusiko du ez, baino bai ezkerpareta hortan bi kuadro eta batan arteko hortan nahiko urrutillo do ez, gainen izatezkeo bertaxio behartzun eta ez du behar bezala asmatu. Erdi-erdiko sakea,
Olatze gainetorri zaio eta ozta eraman, botera jarri beharko da Marta, zabaletik zabalea, Natalek jaso, Oianak eskatu. Olatz, luze xeo, ezkerparetan ongi sartuz, ongi Oiana pilota hori ateraz. Arro, Olatz. Oianak arro. Marta sartuko da Olatzei pixkat hor ezkerparetan oso pilotak da ona, gainen izanen da. Bikai, Marta! Oso ongi, horre. Ez du askotan ikusten Marta ezkerrez jokaldi egiten, egia da pilotari luzea dela eta abiadura hundi ematen diola pilotai, baina goingoan ezker zeharra bikaina izan da, Natale bera ez usten harrapatuz. Eta bueno, gorrik igual gainen zuen presioik enduta beraien joko ateatzen nahi die, gustora momentuz kantxan jarrita eta sensazioakin, eta bueno, alde txikie badare guain arte, 5 eta 2 aurretik. Sake ona, Olatzek eraman, Marta sartuko da. Gerri jota, Natale, ireki pilota. Martak jaso, Natalek eraman. Oiana, zabalea luze, Natalek jaso, kontuz hor ongi Oiana jetxiz berez pilota. Arro, Natalek erantzun ezkerrez, eta hor asko sartu zaio, ez? Oianai, baina hor dudakin da bile ez, hor ezkerrakin jartzen denen, nik uste zalantza asko indula txokoan utzi, zabaldu, atzea bota eta 2 irugoz pentsatzen dienen, lehen esan du bezala bat ateratzeak uste egiten da ez, eta hoxe pasatzaio nik uste Oianai. Sake ona. Ezin Oianak sake hori eraman. Hor ezkerparetan asko sartu zaio eta ez da behar bezala jarri ez gorputzea torri zaiolako pilota hori. Tarte gehixi utzi behar zitzaion pilotari ongi sartzeko beso hori. Berriz marka aiun zeon tarte hori gutxituz, tanto bakarrea bikote urdine. Arro, balekoa da. Latzeke arro. Ezker pareta ikutuko do, eskubiz Oianak ongi. Natale atzea gerri jota, eskubiz Oiana luze. Hortxe dauke, pixkoat emateko aukera, zaio behar bezala eskun sartu, Natalek ezker pareta askokin, Marta sartuko da, nahiko indo pilota zai ezelako eramateko, oinege askoatako da pilota, Oianak ongi eutxi. Marta, ongi moztu abiadura hundikin, Olatzek jaso, Oianak eskatu, ongi etxi, txostan bile, Natalek bikain iriki, Martak ongi eraman. Arro Oianak, horre ukidezake Olatzek agintzea pasatzeko pilota. Oingoan luze, 6 kuadrotik Oianak erantzun. Olatzek frontis erdin bikain pilotaka da bikainen, Oianak ongi eraman. Natale txokora, Oianak iritsita hankata jokatu. Oantxe ukizaken Oianak zabalea luze, boleaz bikain Natale, Marta sartuko da launtzea, pilotaka da ona. Martak eraman da zabalea, oin luze, Marta ongi da defentsa lanen, tantontan. Olatz, Oiana. Euki dezake hor Oianak pixkoat asmatzen badu guain ezker paretan sartzeko aukera. Hortan txioan da, baina eskuin pareta gehiekin, hau bai pilotaka da ona, Martak eraman, Natale txostan bile, erdin gelditu zaio, Martak ireki, oso na Martak. Grazia hundikin jokatu do tanto hau ez bakarrik erasoan, azkeneko jokaldi horrekin, batez defentsan ez, pilota zaiek eraman ditu. Ai gure Aranburu, gaur pixka lotuta,
Bi tantoren aldea hemen gu jotake, eta aldea aurki handitu daiteke. Naiz azken emaitza dagoen aparte, mantendu alde hori irabazi arte. Hogeita bi oraindik daukagu lekutan, ta igande guerdia hartuta kontutan. Guke gure jolasa daukagu eskutan, bertxotan hasi behar rokaren doinutan. Inoiz gertatu zaigu 11 antzeko, baina zergatik jarri kopeta beltzeko. Gero bada aukera igual dantzatzeko, lortzen baldin badegu garaipena ospatzeko. Hortxe bertsolarik alai, bereien bertxotan, eta berriz pilotarik prest kantxara tortzeko. Sebastianek botillero lanak bertxotan bakarrik ez, guaine hortxe duzke pilotarik hartuta, eta bueno, hortxe ez, aholkuk emanez. Hortxe sakea. Pilota pasadio Martari eta sakerako prest. Marta, songi, hasiera hontan. Sakea ona, luze eta abiadura hondikin, olatzi gaine etorri zaio eta ez da ongi jarri hor pilotari. Eta eman iten dio saketik ez, horre kontu zibili beharra da, Martan sakek zerbait balima dauke abiadura da. Eta hor ikusi da ez diola beharrezko tartea utzi pilota horrei. Eta gaine etorri zaiola olatzei, 7-4 horrik aurretik. Oengoan berriz oso bote txarra indio Martari ez, horre kontu zilu behar daulako pilota lekutan, botea eraiten denenez, konfiantzakin joaten gan normalen sakeoita, baino egia da barrura indiola bote horrek eta ez duten boraik izan erreakzionatzeko. Ongi erantzun oianak. Pixko motz galditu zaio olatzei, Marta. Ongi ezkerparetan sartuz, olatzek bikain erantzun. Pilotak da ona da, oianak atea. Olatzek jetxi, hankata jokatuz, Martak luze bikain. Hor ezkerparetan asko sartuko da, olatzek ongi eraman. Marta. Ongi jetxitako pilota izan da ez, horre gerrin jota eta abiadurakin mine egiten nahi da, gaina jokaldi kreateatzen nahi zaizkio eta ongi botatako jokaldi izan da ez, horre gainen balitz abiadurakin ateako zen berri ze, baina goaingoan xapara alde indio bete-beten. Sake hona guaino latzen eskutik, oianak atera. Natalei gainen, Martak eraman. Natalek zahalea luze oso pilotak da horna. Oianak meritu hundiko pilota eraman. Zahalea Natalek. Martak bildu. Eta oso ongi bikote gorri tantontan. Batez oianak oso pilota zaie eraman duen zahaletik ia pasatako pilota. Eta gero Martak bikain abiadura hundikin. Olatzei horrezkerpareta joaz pilota gaina gelditu inda eta asmatu indo horre Martak pilotaka da horrekin. 8 eta 6 bikote gorri aurretik.
Sake ona berriz Martan eskutik, Olatzek, ongi eraman. Artak, txostan bile, Natalek jaso. Marte pixkoa gelditu intzaio, eta hor gelditu den hortan zahalen jokaldi egiten hasi da, eta hor txez, da, jokaldi ongi inda txolotzeko izango zela, eta bueno, intentzioa dena zeukenez, baina azkeneko hankapauso hortan egin behar izan duen aldaketa horrek eragindula ez, pilota hortan. Eta hortxe. Urdinek, bueno, beraiena txukun itenez, azkenen erasoan tanto asko ez dituinek, baina txukun txio jokatzen, utxe egitea gutxiokin, eta gorrik berriz indagaldu denetik geixio. Deja da hona guain Natalen eskutik, guain bai. Ezker paretan asko sartu da pilota hoi. Dik ziedun, aiatzeko modun errepikapenen ikusiteken bezala, oian ari atzetik heldu zelako pilota horren bile, baina Marta urbildu da pilota hori eramatea, eta bueno, azkenen ez da eramateik izan. Natale sakera. Gerri-gerren jota, hor, bai, hor pilotak uste baino gehiago tirado ez. Bada hemen nik uste seiterdi inguru hontan tramon bat hor jotzen dunen pilotak nabarmen iten dula tira ez, eta goentxe alaxe ikusi da aurrekoan olatzeire tanto baten bai, eta goene oian nahi pilotak tira indio. Eta bueno, konturatzeako harrapatu eta pasa bikote urdinek. Oain bai sake ona, ezker paretan sartuko dena, oianak eraman. Natale beste pilotak adaun bat, oianak eraman. Natale berriz deja da txokoan. Marta iritsi eta txokotik txokoa, nahiko indolatze pilota hori ateatzen. Marta kankata, Natalek jaso. Oiana. Erdi biden gelditu zaio pilota hori, Olatzek direkzio gehixioki, baina alaren nahiko baju, oianai alde indio pelotak, Natalek jaso, ezkerrez oiana, zabaldu, ongi, sotamanos Natale, Marta, hor nik uste alde indiola ez, dakit intentzioan, uixe nahizun, jokaldi zaiezen ala nahi balin bazun, nik uste hor alde indiola ez, eta ozta izan dela txapa gainen. Marta sakera. Erdi-erdiko sakea. Olatzek, arro erantzun baino barruk libratuta. Oianak moztu, Natalei, ez, horrankata jokatzen asko asmatzen nahi diez, abiadurakin etortzen delako pilota. Eta hor minin jenda. Erantzun Olatzek, asko sartuko da ezker paretan, oianak eraman. Olatz atzetik aurrea, pilotak da bisie da, oianai gaine etorri zaiona, alare ongi moldatu da, Natalei sartu intzaio pilota hoi, oianak ongi eskatu, ezker paretak gehixiokin, Olatzei motz gelditu, Martak zabaldu, Natale jotamanos, hortxe dauke oianak, berriz ezabalea luze, boleaz bikain Natale, oianak bipareta, oso ona. Hortxe ez, bikote gorrien ikuste erasokorrago jokatzen nahi dela, indako gehiago dauzkea, nabarmen baino galdutakoak ebai ez, hortxe gehiago iten nahi die indakoak eta galdutakoak. Hasi egin zerat eta ez da erraza, ados empateen jasa, orain lehenik harrapau eta gero pasa, Guk ez daukagu hemen larritu beharrik,
oraindik reserban badegu indarrik, ez zaigu asko falta, erdia bakarrik, erdia bakarrik. Erdian ez zaudete eta ez oi hartu, ni gure amonaren keretan naiz sartu. Saia zaitezte baina, ai minik ez hartu, ai minik ez hartu. Botileroak ditu hainbat burutapen, eta atxedenikan izan ez esaten, saiatuz sentimentuz baina mine ematen, baina mine ematen. Hortxe berriz berdintasunen hausi ez, azkenen egia da guantxe sandula urdine pasatu joela gorrik, eta gain berriz kontrara urdinek urdinen takadatxoa moztuta gorrik berriz aurretik, bitantoko aldekin, eta bueno, ikusko partidu erditik aurrea zein nagusitzen den. Marta sakera, Olatz ezkerrez jarri da, eraman. Marta ongi, txostan bile, ongi Natale defentsan. Ezkerparetan sartuko da, Oianak ongi atera, Olatz zabaletik, hor pixkat irristin dio hankak, baina eraman. Oianak ezkerrez jaso, Olatz ongi pilota jetxiz, Marta abiaduraz berriz hankata jokatuz, Natalek eraman. Martak ezkerpareta askokin, ongi ez, hor abiadurakin mine ikena izaioa gaurkoan, hor abiadurakin ikusten da pilotaleku, aproposa dela hola jokatzeko, eta Martak holako pilotaleku katxe egin ditu ez, bere jokoa indarrezko jokoa da, indarra hundi ematen diona pilotari eta lurre denen gaurkoa bezala zure abiadura baliatzeko modukoa, naharitzen da kantxan, erdi-erdiko sakea, Olatze, ez du eskun behar bezala sartu. Oain duda gehiokin igual hemen atzen Olatzez, hasieran nahi kongi utzi dio, baina guain ez dakit pilotari gehiagi eman gabe da bilen. Konfiantza gutxixiokin bintzat esku esartzeko garaien, gorrik konfiantza gehiokin, da Natale, defentsalanen gehien batez, erasorako aukera gutxikin, eta momentuz defentsara behartue. Erdi-erdiko sakea, oain Olatzek ongi erantzun, Oianak eskatuta pixkat erorita pilota hori, Natalek deja da onna, baina hor pixkat aukera hundik izan Martak defentsan aritzeko ez, nik uste hor Natale topatu dola erdibiden deja da onna zen, baina justo hor joan den tokitik, beti esateu batzutan zaie dela ez, deja da botatzezunen hortik kentzea eta bidea bilatzea ez, buelta hartu behar izaten da, buelta hartu behar balin bada, bidea luzeagoa da ez, hor zaie da, esmatzea. Hortxe, erdik asko geldiko pilotai, baina Oianak eraman. Eta hor bai Natalerire gelditu intzaio ez. Pilota, egia da bote hoitan kontuz jarri barra dela beti gorputze preste dukitzen zo, eta azken momentun hankak aldatzen badie hor ikusten da zein garrantzitsu den pilotan hanken eman hori ez, beti esateu. Eskukin ematen dula jokatzen dela pilota, baina hankak hasi garrantzi gehiago daukea ez, koordinazio hori hankakin iken da askotan, eta hankak ongi jarrit ez dauden momentun deskoordinazio horrek eraiten do utxeikia. Atzea Martak, Olatzek fronti xerdin jota, ongi eutxi Oianak. Olatzek iskat ireki, Oianak eskatu eta ongi atzeatu. Ezkerpareta pixka bilatuz, ozta-oztatea Olatzek, Martak atzeatu berriz ez hor geldikingo da pilota hori, baino barrun izanen da. Martak moztu hankata, Olatze ongo da, bikain erantzunez. Oiana toki ondi gabe gelditu da, baino ongi moldatu da.
Olatzeko hain ezkerpareta bilatu nahi baino erdin gelditu zaio. Oiana intentzio berdinekin, oain euki dezake luzexio, guain zabalea jota, Olatzek bildu, Oiana moztu, Nataleke bai, zabalea naita, Olatzek ongi bildu. Ongi, Oiana direkzio emanez, Natalek ongiriki, Marta Ietxi, dejada oso natxokoan, eta orain bai, Natalek. Hortzeon Oiana ez, ongi joan da, pilota horri horxien gozion esperantza, baina oso ongi botatako dejada izan da, eta batez abiadurakin hor ezkerparetan oso luze alta dena indarraz indako jokaldie. 14. Sake oso zaie eramando goain Oianak, Marta ezkerrez ongi luzatu. Ezkerparetan sartuko da berriz, ez? Oianak eskuinez sartzeko aukera eukido. Olatzek hankata etxi, Marta ibai, arriskutsu da, hor aurrekotan ikusi dulako, ez? Ikusi duen bezala hankatai esten balin bada abiadurakin, gaina etortzen da segidan pilota, eta Marta jarrita egonatik hor oso bat atzein beharra zeon. Natale sakera. Oain asko tirado pilota horrek, baino Oianak eramateko aukera izan du, oain txostan bile, Marta mongi moldatu da. Ongi Oiana, hor Olatzek eskatuta berri zankata moztu, Oianak arro bikain. Ongi oain, bi atzelarik. Nor baino nor gehiago. Hor Natalei gainetorri zaio, ongi Marta. Eta Olatzei hor pasain dio, ez? Nik uste Olatz hor Martan jokaldin beldurrez zabalea bituta zeola. Zaletik zabalea jokaldin gotezun, bai, eta gero azkeneko momentun bestalde joan behar izan duen hortan, ba, pilotak pasain dio. Marta. Ongi gerri-gerrin jota. Oianari hor pizkan motz gelditu zaio, baina ongi moldatu da, Natalek eraman. Oso ongi berrize moztuta, Natalek ongi eraman. Jetxi pilota hoi. Oiana luze oso ongi berriz, ezkerparetan Olatzek ongi eraman. Martantzat aukerako pilota. Zaletik zalea, ongi sotamanoz Natale bera. Asko sartuko da pilota, ongi Oiana bakarrik defentsa lanen. Eta hoi bai ez, horre gerri-gerrin jota. Natalek tanto ona hor lortu duna. Hortxe, pilotan zain, Oianak futbolista lanak inda, ostikoz plazan bestalde hainu botoa ito eta oin lanak pilota bertaratzen. Bueno, seinale oso entxufatuta daula bikote gorri ez, eta meritu ere badauke, azkenen kontun izan txapelketatik, edo barkatu finala hundi hortatik kanpo geldituta daudela, talare beraien maila erakusten dagoik kantxan jartzen haidi ez, eta hori beti eskertzekoa da. Horrek ematen baitio gaurko partiduri, bigar partidu honei saltxa eta grazie. Hortxe Natale. Erdi-erdiko sakea,
Oiana, karro erantzun, baino balekoa da. Olatzok bikain moztu, hor bai, zuloa ikusi doez. Bin artera goberki moztutako pilota izan da, zulo hundi ez zeolako, Martak pausoa zabalea indo eta Oiana oso atzen zeon. 15 eta 14 eta berriz bikote urdine partidun sartzeko intentzioakin, tanto bakarrea 15nako berdinketa hoi. Hortxe Natale. Gerri jo, eta hor ongi erantzun. Oianak, Olatzek berriz fronti xerrin jota. Martak eraman. Ongi Olatz. Oianak eskatu. Ezkerparetak geixiokin, baino gainetorko zaio, unaik eta ongi moldatu. Olatz, eta hor bai. Piskat jaisten hasi den hortan. Hortxe ez, esaten eginena, Hartu arnaz pixka bat eta edan ura, naizta zuei begira gabiltzan gustura. Empate eta empate tantotik tantura, adosekok direla garbi geratu da. Adosekok direla garbi geratu da. Horren beste izjoko izen inguruan, Nikolako ametxik ez neukan buruan, hori ez baita sartzen gure helburuan. Adostasunik ez da inoiz partiduan, adostasunik ez da inoiz partiduan. Adostasunik ez da eta zen fasi, erdia pasa dute ikusi ikasi. Oiana ostikoan tanketan zegrazi, pelota utzi zazu futbolean hasi, pelota utzi eta futbolean hasi. Ez jarraitu pelotan da bete-betean, naiz esarre aldia etorri kolpean, orain segi behar da 22 artean. Atxeden eman gabe arnasa batean, atxeden eman gabe arnasa batean. Hortxe, Maialenek berak indio referentzie Oianan futbolista trazari. Eta berriz kantxan lau protagonistak. 15 berdin, oso partidu berdin du edijoa, esaten egana ez, gorrike erasoan arrisku gehiokin ikusten die mineiten, baino aldi beren arrisku gehio hartzen da, arrisku hortan gehio utxeiten. Eta urdinek, defentsalanen gehio dabiltze momentu askotan, baino utxeindako utxio ditue. Sake hona guain, ezkerparetan Oianak ezin eraman. Amasei eta 15 Lazkaotar aurretik. Hortxe gerri jota ezkerpareta asko kinoko do, bai hor pilota zai izaten da hoie. Egi da, dudeiten dela ezkerparetatik nola aterako den, nola jarri behar den pilota hortara, eta aurreko partidun ikusi du ez, zaitasunek zaudela iarritzeko nola aterako den pilota. Eta bi sake lortuta erreiskan, 15-natik 17-ako urratxa bikote urdinentzat.
erdiko sakea. Oianak eraman. Hor dejada zabalena izun baino, alde indio pilota horreke, hor jokaldi polite da, ongiten duen jokaldie, baino nik uste nahiko goien hartu dula pilota, bai hor pixkat geixo itxen beharra zeon pilota horrei jokaldi hori itxeko, eta oso goitik indako jokaldi hortan, ez du asmatu Natale berak. Marta sakera. Gerri-gerrin jota ezkerparetan osongi sartuko den pilota, nahiko indolatzek eramaten, berrize hankata jokatuz, olatzek arro. Arro Oianake. Olatzek ezkerpareta geixioekin asmatuz, Oianak atera, olatzek berrize erdi-erdin utzi pilota, baino abiadura gutxikin, Oianak geixio eman Natalek erantzun. Martak, pilota aietxi, ongi Natale hor defentsan, beste aukera bat izan dezake Martak, oingoan ez du eskun behar bezala sartu, Oianak eskatu, arro, oin eukizak aukera olatzek, eta earki aietxi do pilota hoi, ongi Oiana defentsa lanen, zahalea de jokaldie, Martak oso pilota zai eraman, berriz eiriki, Oianak eskatu, ongi bildu, olatzeri hor ezkerparetan ongi sartuz, merituko tantoa, bikote gorrina, azkenen defentsatik erasora pasa, eta hor Martak oso pilota zai eramando, oso ongindako jokaldi ez zelako olatzen eskutik, eta gero berriz Oianak aukera eukidonen, ezkerparetan bikain sartu do, eta hemen berrize, berdinketa asko partidu guztintzear. Martak nahiko erdira, olatzek erantzun. Martak hankata, Natalek ezkerparetakin. Oianak bipareta, ongi defentsa Natale, beste aukera bat. Oianak ongi moztu, osona bintartera eta txostaioz. Indako asko Marta eta Oianan artean ez, esan du galdutakoak ere bai dituela pilatuta, baino indakoak bai ez, 18 oitatik 10 baditue binarten inek, eta gaur asmatzen nahi die, baino egida asmatzen nahi dien bezala xe batzutan utxeintiek ere pilatu dituela. Osake ona, ongi olatz. Martak gerri-gerri, Natalek jaso, Oianak eskatu. Bikain! Oso ongi Oiana horrez, bere adun jokaldie da pilota iestea, eta hola asmatzen dunen txalotzeko modukoa ez, gaine ez bakarrik txapa gainen jarri, ezker pareta hori joz, txosta bilatuz, bikaine indun jokaldie. 19 eta 17 bikote gorrie berriz aurretik. Latzak eraman, Marta bipareta, pena izan da, horre egie da, ez usten harrapatu duela Natale bera, jokaldi horrekin, baino horre arroxa marrindo jokaldi hori da Zabaleko arrastotik kanpo alde indio ez. Oso gainea etorri zaio pilota hori, nahi ez. Hortxe dabil duda pixko batekin, sakera nola jarri, eta berriz 19 berdin, ez da meni jarritzek zeinek irabazi behar duen partidue, euki ditue partidun zehar, bi tantoko aldea gehienez, baino aurretik joan, bai, bikote gorrie joan dena, eta atzetik beti urdinek harrapatu ez, oain eukiko du urdinek, eukiko du aukera harrapatu ez ezik lehen induen bezala tarte baten pasatzekoa, oso berdin duta bai dijoa norde gehiagoka. Sake ona, oso sake ona zen hoi, Natalen eskutik.
Eta hemen txe, botilleroak berrize azken bertsoak botatzea. Partiduak daduka berezian traza, pixkaten eserita lasaitu arnaza, eta nahi baldin bada irabazi baza, bide bakarra dago harrapauta pasa. Azken tantuak ere gogortu daitezke, empate desentekin joan da bat beste. Gu ordea gabiltza alde pixkateske, berdintasuna nahi da baina ez hainbeste. Gauza zaila zegola geunden jakinean, emaitzak lortzen dira lanan ordainean. Naizta ibili hemen naita ezinean, dena eman behar dago azken esprinean. Hortxe ba ez, pilotarik berrize kantxara. Badakigu gauz gutxi daukala jokoan, baina ondo bukatu nahi dugu gaurkoan. Benga bitanto polit egitera joan, olatzuk atzean bat natalek txokoan. Hortxe ja, pelotarik berrize kantxan eta partiduritzaio egoin. Zer falta ez, amaierara iristeko oso berdindu egon da hasieratik bukaerara bitarte, guantxe urdinek azken txampontan lortu dueba 20. tanto horikia, bi tanton faltan 22 iristeko. Eta bueno, hortxe. Natale Sakera. Ezker pareta joko do, Oianak jaso, oso ongi moztu Natalek, Martak eraman, txokotik txokora luze, Olatzek jaso, Oiana. Ongi arro-arro, Olatzek ezkerpareta bilatuz, Marta sartuko da, ongi atzeatu, Natalek, arro, Oiana pilota etxi, oso pilotaka da ona, Olatzek bikain eraman, Martak zabaletik zabalea luze, Olatz hor da, motz gelditu zaio baino ongi eraman. Martak atzea, gerri jota, ongi Olatz. Ezkerparetan oso ongi sartuta, Olatzek beste pilotaka bat eraman. Oianak berriz ezkerparetan bikaine. Hor mina iten nahi da gaurkoan abiadurakin dabilkilako pilota. Eta hor ezkerparetan sartuz eta abiadura hortan oso pilota zaiet dioik defenditzeko. 20 markagailun, mozioa nagusi amaier arte. Marta, erdi-erdiko sakea. Olatzek arro erantzun, Oiana. Gerri-gerrin jo, eta pilotak adaluztea, 5 kuadro ingurutik Olatzek jaso. Olatz sartuko dagoen jaukidezak erasora pasatzeko aukerai, hor bai? Erasora pasan naizune, hor ikuste pilotai estea joan dela, utxeik gutxi dauzke gaurkoan Olatzek. Oso seguro jokatzen ibili da partidu guztintzear, eta hortxe pilota hori erori zaio, eta 20. tanto agorrintzat. Hortxe Marta. Sakea erdi-erdikoa baino abiaduraz, Olatze gaine etorriarren eraman, Oianak eskatu. Oso ongi berriz Natalek eraman. Martak etxi bikain, Natalek jaso, oso pilota zai eramando.
Martak atzea baino nahi beste eman gabe, ongi Olatz. Oianak gerrin jo, Olatzek frontis erdin jotako pilota. Oianak jetxi, deja da hor, bai, hor. Etzen ikuste Natalen intentzioa ez, hor txokoan deja da nahizun, aurrekotan indu bezala. Baina beti esateuna ez da pilota eraginkorragoik bin erdira eta inor ez da ontokira teatzen denen ez, eta holaxe izan dagoengoan deja da hoi bin erdira atera da, horretzeon inorrez, eta hoita bana berdin. Natale sakera. Sake hona izango da, asko sartuko dori ezker paretan, Oianak ongi eraman. Natalek txostan bile, Oiana eraman. Natalek ireki, Marta, jaso. Olatz. Oantxe ukizake Oianak, erne hor, ongi moldatu da, ongi opa! Hortxe, azken tantoi, traketxamarra ez, hor Oiana berne onda behintzat eta hor eramandota gero Olatzek ez dio jarri ez, hor pilota geldituko zela. Oso partidu politi eskaini dute lau protagonistak, 22 eta 21 azkenen. Euskilorentzat puntue, merezitako puntu esango nukenik. Dena mandue kantxan, etzen erresa ez, azkenen. 22, 21 ene honek ze azalpen. 2 puntu zeuden jokoan eta gu bakarrakin egin baten. Kiroltasunan keinu izan da azkenengo hauein baten. Mundu honetan jakin behar da sobran daukanak ematen. Orain opari aitzaki egin, hori ez alda arraro. Irabazteko zen edukaten, guk geneukan hainbat gogo. Alegintzeak merezidula, hortan dudarik ez dago. Galduta ere merezi zuen, irabazita gehiago. Puntu bat sobran geneukan guk ta hortan zen ezesidade. Ala eta guztiz azken partida gaude gu jokatu gabe. Orain horri bat altxa behar da, kontua ez dago de balde. Kolore urdina altxa behar da, lazka otarraren alde. Sarri askotan proposamenak egin behar dira neurrian, eta albotik zuk egin dezu hemen ala beharrian. Ta badakigu hemen botoak zerraldetara joan dian, normala dugu irabaztea bakoitzak bere herria. Bueno, hortxe gaurko emanaldie, pilotarik dena emandu eta ikuskizun politi eskaini diute, baina bertsolarik esan duen bezala aurten badago berrikuntza bat, eta bertsolanare epaitzen da ez, eta horregatik dituzue kartulina hoik eskutan, orduan oso erresa da ez, iruditzen bazaizue gaur bertxotan gorriz, Sebastian Lizaso beki ibili dela kartulina gorri altxa behar da, eta iruditzen bazaizue Maialenak izu urdinen taldekidea hobeki ibili dela bertxotan urdine ez, orduan bueno, bat bita hiru esan da hortxe altxatu zuen kartulinak, kolorek antzeman daitezen.
Nik uste argi daola gaurkoan ez, Natale laun asko ekarritozo eta kartulina urdine oso nauzi hemen gaurkoan, beraz, bertso lehiaketa hontan. Maialen, bitanto geixo gaurkoan, zuretzat eta zure taldentzat. Mi esker gaur hemen gerturatu zaten guztiri, eta seidu zaula datorren iganden Hernanin etxeko memorial honen final handi horrekin, plazer baduzue bertaratu, ikuskizun handi honen delako jokoan, eta guain bai erakita gelditu da ez, eta bertan egonen die kukuprakak eta mitxoletak. Plazer baduzue ordu arte, ongi segi. Hoixe ba, hemendik eskaintzeko ginun guztie, egia da ba, ikuskizune harra eskaini dutela denak ere, guain elkarrizketa faltako zaizkiu ea ze kontatzen duten gaurko protagonistak, bueno, kukuprakak pozik egonen die ez, final handi hortan egonen dielako merezita ez, bakarrak izan die ba 4 puntu eskuratuta sailkatuko dienak, eta, bueno, Euskilorek zaiek zituen lanak gaur hone etorri aurretik ere, gogotik saiatu die binakakoan erakutsi due zer nolako maila daukean, eta ez du jartzeko prest zaudela gaurkoan ere, ez da nahikoa izan puntue lortzeko, baino, bueno, nik uste orokorren ba jaialdiarra erakutsi diutela, eta hoxe ez, guain ba elkarrizketak inaitu, zer esaten duen gaurko protagonista nagusik. Bueno, neskak, lehenik eta behin zorionak orokorren, finala handi hortako txartela lortu duzuelako, eta zurekin hasiko naiz Leire. Bueno, hasi eta buka nagusi izan za ez, nik uste Lauterdin aldea markatzen naizela oso partidu honak inez, eta gaur bikain jokatu duzuela pilotan. Bai, esker mile oso pozik aigatzeagatik finalera, eta esan bai gau sentitu naiz oso gustora, mugitzen oso ongi pelota eta mugitzen ere mailiri. Behintzat, konfiantza hundikin zabiltze ez, azkenen garrantzitsua da erakik argi hartzea eta hortan ikusten da ala zabiltzela eta horrek aldea markatzen dula. Bueno, banakien mailin kontra ditu barra nintzela arrasongi, ze maili oso pelotari hona da, eta saiatu behar nintzen bera mugitzen eta gero ere ezkerra bilatzen. Eta bueno, zuek binakakoan ja finalerako txartela lortuta zeon, horrek batzutan tentsio pixkoat gutxixo eukitzeare eraiten do, pentsatzet puntu ere nahiko zinuela Natale batez herrin jokatzen nahi zinelako, baina gorrik aurre maila politera kutsi du eta ezin izan da azkenen partidu hori aurreatea. Bai, egia da, baina Leirek irazita beste lasaitasun bazala, eta bueno, ni igual eraiz ibili nahi beste o nahi guztua, ze hasieran pixkat urduri bat naizela, eta eroia nintzen frontoia jartzen, baina bueno, pena ez deula irabaztea lortu behaiek oso ondo ibili die, eta bueno. Bai, igual Martak eta Oianak bieke abiadura hundi ematen dio pilotai eta ez dozu erasorako hainbeste aukera auki ez, defentsa lanera gehiago behartu zaitue, eta orduan bueno, gaur luzitzeko aukera gutxi auki dozu. Bai, azkenen frontoi bizie da, pelota asko etortzea, eta Marta gaurren oso bizimoitzo pelota, beti mozte honen mina hundi eitio, eta bueno, saiaua ematen da genituguna botatzen, baina bueno, batzuk bat aie. Eta holatz, bueno, atzetik nik uste sendu ibilizala, txukun jokatuz, baina igual pilotari gutxixio emanez ez, eta egia da, utxeite gutxio, baina beraiek igual erasoan eragin korxio ibili diela. Bai, hori finalean goiden, Leiren partida ostean, zike bigarren partida pixkat lasaiago hartu algenun, eta frontoi zaila da, asko iristatzen du, pilotak boterraroak egiten zituen, eta nik baita eskutatik justo nabil, así que finalari begira saiatu naiz pixka ez faiatzen, pilotak eramaten, eta bueno, ez diot hainbeste emanatzean, baina bueno, hor faio gabe posibili naiz. Osongi, Maialen, zure bertso batekin bukatuko goi bezala.
Zeharro talde honekin eta finalera fin-fin. Ta garbi egon ere joango naiz Hernanira trentzarekin. Hernanira trentzarekin. Bueno, aukerak bazeuden gaur honea etorri izatene, baina zaieke bai ez, dena ongin beharra zeon, mai lauterdiko hortan, ohi duzun bezala dena eman dozu, baina gaur leire handi baten aurka jokatzea okitu zaizo eta bera nagusitu zaizo. Banekin aseatik partio goraukiko nebala, leire azken aldean be lauterdean oso ondo ari da, dena ematen, eta ni uste dut gaur bola izan dana, ni uste dut berak dominatu nahuela partio guztian, ni defentsan baitunez, eta gero partio horretik aurrera berrio izkia nabaritu dut, berrio tira eta enez sentitu guztua, asko zehatzen ditzen aire sartzen, baina, pena nire aldetiz ez dut eman alde ban guztia, baina, gero binakakoan eurak partidera bazeta, guztua, eta oso guztua Marta eta Oianakin, ni guztote txapelketa hona indogula, eta, berrurengoan hobetu irtetzen den. Oida, neskak, ikusten zenez, gogotxutzen dutela gero bigarren partidu hori jokatu eta beste sentsazio batzukin bukatzeko, lortu zue, estu ibilizate partidu guztintzear, baina Marta gaur bereziki bixi eta oso partidu politein da amaiera emateko bat txapelketa honei. Toda la razón, sí es verdad que he tenido mis fallos, pero también he sabido a veces dominar un poco y darle bien velocidad. He pensado que por un momento me iba a pasar lo de el campeonato pasado, que nos iban a pasar, pero por suerte hemos sabido seguir adelante y ese punto por lo menos logrado lo tenemos. Eta honek beti konfiantza ematen du ez, azkenen garaipena etortzen denen urrengo txapelketa eta partidu beide konfiantza ematen du eta seguro gaurkoak ala emango izula, Marta. He estado bastante tranquila al principio, Oiana me ha dado mucha confianza, también a lo largo de la competición, igual que Maggi también, me ha ayudado un montón y pues he hecho lo que he sabido como siempre. Eta Oiana, gaur gogo berezi ikusi zaitu ez, hor gogo etxumozten, oso ongi ibiliza hor abiadurakin da pilota eraiten, eta nik uste zure aldetik partidu hona izan dela. Hoi esan dugu ez, behintzat bukaera hona eman berdi jaula, aseran, indarrezo bizitasunakin minite genuen, ez genitu inkomodo ikusten, eta pixkat hori ez, inkomodo eta jarri ezin da bezala, da guk hori aprobetxa hona genuen geure aldeko izateko, eta saiatu ez, indarrez ibiltzen, pixka moitu azten, da partidua ez genuen ezer galtzeko, eta behintzat sensazio honakin bukatzeko ideakin, da lortu du. Osongi, hona arte zuen txapelketa, eskarrik asko indako lanagatik, eta Sebastian bukatzeko bertxotxo bat eskatuko izu. Maik eskuin hankan minbera, gero bihotza minbera. Bigarrengoa irabazita, mina ez genduen bera. Daukagun dana eskeni dugu, naiz heldu ez finalera. Kontzientzia lasai daukagu, horrekin gelditzen gera. Hortxe ez, gaurko emanaldiela azkautik, nik uste ikuskizun politie ikusi dula, lehenengo partidun oskoz oso nausi izan dela, baino meritun ez, azkenen sekuleko maila erakutsi do, inala bukatuz, eta merituzko puntu hori lortuta kukuprakai ere finala hundirako sailkapena emanez, eta bigarren partidu bete-betekoa izan da, hortxe bilidie tantoa gora bera bukaera arte emozioa nagusi, azkenen 22-21 bat, Euski Lorentza puntue, ikusi da txapelketa guztintzearrez, ze berdin duen txapelketa, azken norgehiago karte
erakitzeke ondu da finala handi hori nor jokatuko zuen, baina baditu ez, finala handi hortako protagonistak, igandeen Hernanin hilen zazpin, 12 aurrea hortxe, etxeko memorialaren bigarren ediziontako finala handi hori jokatuko da Kukupraka eta Mitxoleten arten, ikuskizune seguro badaola, oroitu behotillero laletan, horri biliko diela Maialenak izu Kukuprakakin eta Nerea Lustondo Mitxoletekin, osagai guztik daude finala handi bat ikusteko, eta animatu ez, jendei iganden pilotalekura bertaratzea ikuskizun horren parte izateko, eta besteik ez arratsalde bikaine pasa ezazuela, eta plazer baduzue igande arte.